Bueno, 16 bidero Euskadiko txapeldun arretxiki egin. Bai. Hori behar dago, marka hori. Bai. Eta gaina hasierako ez, baina gero jartzi nahi hain txikitxepe. Ze orduan zuan, izate zuen behule 1,5 kilo, 150 kubiku, eta hartien, 188 bai Gerniken zuen, 188 erretangularra, honi moduko 188, 150 kubiko hori, 138ko zilindro zaharra hori, eta 113 kiloko arribolide, kabrejasena. Bai. Kabrejase, nortu Eta gara. garbizio? Ez dakit, ez, hilin zuan. Bai. Bai, hilin zuan, bai. Hain zarra ez. Ez, ari zoz basagakoan. Zoz egin aksidente mateukikoan ospitela egoena, zoz egitek. Eta ospitela igezetien hasi, da aire kondizionako tubotik igezten hasi zuan. Bai, celebrik iguan, celebrik ere zitzela iguan. Izagok, eta gero nik urtetzen dela jausik, ebertetra eurok, ostia basagakoan. Zoz celebrik ere zitzela iguan. Jo, bueno. Bai, bian egin zituen, hori gaztio ekukan. Da, orduan, zigarra eruzuan 113ko boli, inokitxoan egiten, da orduan ba, aizkatzen ahutzen, lagatzea guztan, da atzaren traeut oso tipo maju egin, da ondoko portauzuan egin beti. Da zaten hazin hori zuan laugarren errexe, da ni lehenengo, bigarrengo natxo, pueio eta hainbat lagun gintzua zen. Da olako errexe egin izetu zuen lehenengo, eta gero ia, 155 zu bai. Eta horrek irazen joan nik lauat urtien edo, eta orduan, klar, ezagoen, ba, nire honekin defenditzen ditzuan, eta gero txikire etortzen ziren, ba, txikire bastante bentak gintzen nagoanik. Eta orduan zegikoen, ba, harri handit txiki, bere iztu dikoen. Harri handitzetako txapelketa bat, eta txikitzetako beste bat. Nik honditzen aia txikire, harri handitera honditzen berriken. Eta bigarren. Bigarren gatu nintzen bizitan, gona txoile dengo, eta nire bigarren. Eta, dakitxo.